batera, gaur urriak 27, ostirala da, eta astea amaitzeko bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Ekine Petriati, Ekine denon bizitzak erdigunean koordinadorako kidea da, eta igande hontan urriaren 29an zehazki zaintzaren nazioarteko eguna ospatuko da, eta honen inguruko zeinbait kontu kontatuko dizkigu, baita azaroaren 30ean greba feminista orokorraren inguruan hitz eginen dugu. Eta bestetik, Asier Andueza leb jaialdia aurkeztuko digu, Agoitzen izanen dena, abenduaren 1-tik 9, eta Asierrek kontatuko digu egun horietan egonen den programa, ze helburu dituzten eta barreko gauzak. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1807an, Fontaine Bloko ituna, Godoik Napoleoni frantziar tropak Espainian sartzeko baimena eman zion, gero Portugalera joango zelakoan. Urte batzuk geroago, 1985an, Mike Figgis ingeles zinema zuzendariak zuzendutako Living Las Vegas filma estreinatu zen. Egun berean, baina 2005an, Parisen piztu zituzten kale istilu larriak, ia 2 hilabetez luzatu zirenak. Arrazoi sozial, kultural, politiko eta ekonomikoengatik. Eta bukatzeko 2014an Guardia Zibilak ustelkeriaren aurka punika operazioa burutu zuen. 51 pertsona atxilotu eta 259 miaketa egin zituen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostiralean batetik antzerkia, zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan. Nafarroko antzerki eskolan 7etan. 3 lagun elkarri galdezka. Gu familia bat gara? Antzeslana hasi eta ikusleak ez du argi izango zein den 3 pertsonaien arteko harremana, baina bere kintzen arira joango da deskubritzen 3ko honek ezkutatzen duena. Bestetik eresia lurrarin bekizu, ama. Gure ama hilda, kantu bat, dantza bat, erritu bat, lore bat eskaini nahiko nioke. Hildakoei gorazarre egiteko abesten ziren bertsoak dira eresiak, baina nik jada ez dut kanturik hildako ama agurtzeko. Maite dugunaren heriotza datorranean, zer egin, Oier Zunigak ekintza eszenikoa bera dolu erritu kolektibo bilakatzen du. Arratsaldeko 8etan Zizurreko kulturetxean, sarrerak 6 eurotan. Igandean La Pamplonesa sari solidarioak. La Pamplonesaren sari solidarioen kontzertuan haziak eta zaporeak erakundeak sarituko dituzte. Haien lana saritzeaz gain, indartzeko xedez, kontzertuan lotzen den dirua bere osotasunean saritutako 2 erakundek jasoko dute. Ikuskizunean bertan, La Pamplonesarekin batera, hainbat gonbidatu igoko dira ogoltzara. Haien artean, Enrique Villarreal Eldrogaz eta Ibilbedi taldeko Ibai Osinaga eta Amets Aranguren. Sarrerak Gaiarren zein webgunean eskuratu daitezke 12 euroren truke. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, sexu indarkeriaren biktimentzako 24 orduko zentroa urtarrilean irekiko da Arrosadian. 16 urtetik gorako edo zein emakume joan ahal izango da, eta ez du aurretiko salaketarik beharko. Arreta presentziala eta telematikoa izanen da. Diziplina anitzeko talde bat izanen du laguntza emateko. Eskuinean, kirolean, 6 aizkolari Euskal Herriko tronura iristeko gogokin arenan. Futbolean, Osasunaren estatutuen erreforma azaroren 11ko batzarrean. Eta eskupilotan, Aingeru de la Fuentek eugiko pilotariak profesional gisa debutatu du gaur. Behan, enpleguak gora egin du Nafarroan, 300.000 landun inguru baititu. 3. hiruhilekoaren amaieran, 30.600 pertsona daude lanik gabe. Argazki nagusian, Izaskun Etxe Txipia Saraiko presidente ordeak lasterketako kamiseta erakutsi du. 3.000 geratzen dira oraindik. Ezkerreko berrietan, batetik 11 enpresak Nafarroako alokairuaren merkatuaren 18% dute. Adania, Rural Kutxa eta Blackstone dira jabe nagusiak. Bestetik, 11ko 858 langilek batez beste 12.061 euro kobratuko dituzte karrera profesionalagatik. Jarraian, Siemens Energik, Gamesaren nagusiak, erreskatea eskatu dio aleman gobernuari. Bukatzeko 9 herrialde arabek nazioarteko zuzenbidea urratzea leporatu diote Israeli. Diario de Navarrako titular nagusian,
UPNek bere burua eskaini dio Txibite presidenteari Nafarroko aurrekontuak negoziatzeko. Txibitek erantzun du batzeko eta ez baztertzeko izatea espero duela. Argazki nagusian, Iruñeko Sanduzelai biribilgunaren irudia atzo goizeko 11:00 aldera 8. altuera batetik hartuta. Izenburuan, Sanduzelairen autoilara. Iparraldetik Iruñeko erdigunera sartzeko arteria nagusiaren etorkizunak korapilatzen da. Eskuineko berrietan batetik Nafarroako errepideetan basurdeak daudelako alertan. Bestetik, osasuneko karrera profesionala, 12.000 euro batez beste 858 profesionali. Nafarroako gobernuak iragarri du azaroan medikuek eta erizainek jasoko dutela ordaintzeko dagoen ordainketa. Bukatzeko, Siemens Gamesaren hornitzaileak egoera kezkagarrian. Nafarroan 1.800 langile dituen multinazionalak erreskatea eskatu dio gobernu alemanari. Garako titularrean, mozkin errekorrak Iberdrola eta Kutxabankentzat. Ezoiko zerga kritikatu eta auzitegietan helegitea jarriarren, bankuek eta energetikoek aparteko irabaziak izaten jarraitzen dute. Argazki nagusian, Ester Ferrerrek Artiumeko plaza hartu du Números Primos obrarekin. Ester Ferrer artista donostiarraren Números Primos lana Gasteizko Artium Museoaren barnealdeko plazan kokatu da behin betiko. Zahar berritze luze baten ondoren, non legilea oso inplikatua egon den. Eskuineko berrietan batetik, lakuak torturaren 59 biktima aitortuko ditu aurten. Bestetik, Lazkanoi Turbururen analisia. Bere tituluan, Gazako lurreko inbasioaren ertz geopolitikoak. Jarraian, Garamendik argudio juridikoak erabili ditu ate birakariak errugabetzeko. Bukatzeko 3. hiruhilekoan 15.600 langabe gehiago izan dira Hego Euskal Herrian. Berrian, titular nagusian, Israelek lurreko erasoaldi bat egin du Gazan, inbasioa prestatzeko. Militarrek tankeekin sartu irten bat egin dute Palestinarren lurraldean, eta Hamasen 250 helbururi baino gehiagori egin diete eraso. Europako Batasunak eten humanitario bat eskatu du, ohar bateratu batean. Argazki nagusian, Israelgo soldaduak Gaza hegoaldeko mugaren inguruan atzo. Beko argazkian bestetik Ana Burgos antropologoa. Anak dio, erasoa jasan duten neskek legitimatu egin behar dutela biktima izatera eta hori izugarria dela gehitzen du. Eskuineko berrietan batetik Siemens Energyk erreskatea eskatu du Alemanian, Gamesaren galerengatik. Bestetik, Itziar Irakuliz loitxate zientzialariak dio posible dela isuriak etetea, baina horretarako ekoizpena eten eta ekoizteko ere aldatu behar dela. Eta bukatzeko Ebroko Ur Konfederazioak aitortu du esako urtegia handitzeko planak eten dituela. Euskal Herria irratiko berri nagusian, indarkeria sexuala jasandakoek 24 orduko arreta zentroa izanen dute urtarriletik aurrera. Arrosadi auzoan zabalduko dute eta 16 urtetik gorako Nafarroko emakumeek erabilgarri izanen dute. Ez da ezinbestekoa izanen indarkeria sexualagatik salaketa jarria izatea. Arreta integrala eskainiko zaie. Telematikoki edo bertaratuta eskainiko dute zerbitzua profesionalek. Beste berrian, bularreko minbiziari aurre egiteko lasterketa igande honetan. Sarai elkarteak 12. lasterketa antolatu du bularreko minbiziaren kontra. Igandean izanen da 11:00 aurrera eta Gazteluko plazatik abiatuta. 12.000 parte hartzaile izateko erronka dute aurten. Kolore arrosaz, jantzi nahi dute Iruña gaixotasunari aurre egin eta pairatzen ari direnei babes emateko. Bukatzeko, auzoak dituen arazoei erantzuna emateko galde egin dute Herripagainako bizilagunek. Burlatan egin dute elkarretaratzea Herripagainak dituen gabezei irtenbidea emateko eskatuz. Auzoak ez ditu oinarrizkoak diren zerbitzuak eta 4 udalen artean egoteak, Uharte, Iruñea, Hego Esibar eta Burlata. Ez di erraz jartzen egunerokoa. Behin betiko soluzio demokratiko eta eraginkorra eskatu dute. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Ekine Petriatirekin gaude. Denok bizitzak erdigunean koordinadoratik dator. Arratsaldeon Ekine. Arratsaldeon. Kaixo. Ongi pozik hemen zurekin egoteagatik. Urriaren 29an igande hontan ospatuko da zaintzaren nazioarteko eguna, ez? Eta Euskal Herriko herri eta hirietan eginen dira hainbat ekitaldi.
Eta zaintzaren afera gainera greba feminista orokorrean badu garrantzia, ez? Beraz, zer da zaintzaren nazioarteko eguna, zergatik ospatzen da egun hau? Bai, bueno, zaintzaren nazioarteko eguna berez nahiko berria da, egun hau. Lehenengo aldiz ospatuko dugu aurten Iruñean. Batez ere, baduelako zentzu guztia, deitu dugun greba feminista orokor honen harira, ez? Egun honetan, zaintza erdigunean jarri nahi dugu, eta eguna da pixka bat aitzakia horretarako, ez? Egun horretan faltako litzateke grebarako justu hilabete bat, orduan, erabaki dugu programa txiki bat egitea, elkarrekin brindis edo topa bat egitea, irakurketa komun bat irakurtzea eta elkargune bat sortzea, ez? Prozesuan gaudenontzat eta gerturatu nahi duten guztiontzat ere. Nork antolatzen du egun hau? Egun hau Iruñean antolatzen dugu, Iruñeko koordinadoran parte hartzen dugunok, baina Barainainen ere badakigu egongo dela programaren bat honen harira, eta Iruñeko beste auzoren batean ere antolatuko dute eguna. Eta zer eginen da egun honetan? Bai, esan dudan bezala hori eguerdi aldera, ordu bat erdiak aldera deitu dugu brindisarako tartea, komunikatu bat irakurriko dugu, etxeko langileak ere etorriko dira, orduan izango da, hori, partekatzeko espazio bat, elkarrekin egotekoa, eta gaia pixka bat erdigunera ekartzekoa, ez? Zergatik du garrantzi gai honek? Mugimendu feministak aspaldi daramaia zaintzaren inguruan hitz egiten. Greba hau ezin da ulertu 2018koa eta 2019koa mahai gainean jarri gabe. Geroztik zaintzaren gaia geroz eta garrantzia gehiago hartu du, batez ere pandemia garaian, nun badagoen zaintza krisi oso larri bat, ez? Beste krisi askoren artean, eta zerbitzu publikoak jasaten dute gainbehera bat, prekarizatzen dira geroz eta gehiago, privatizatzen dira geroz eta gehiago, ez? Eta horren aurrean, pandemia garaian sortzen da koordinadora hau, ez? Denon bizitzak erdigunean. Orduan, ematen dira hainbat hausnarketa, nun iristen garen topaketa batzuetara, eta hortik ateratzen da, greba honen beharra, ez? Greba honen beharra, baina horrekin batera, herri akordio bat egitearen beharra. Orduan, geroztik lanean jarraitu dugu, alde batetik greba eguna prestatzen, baina bestetik ere herri akordioa hau prestatzen. Herri akordio hau zergatik? Batez ere ikusten genuelako zaintzaren auzia guztiok zeharkatzen gaituela, ez bakarrik emakumeak, nahiz eta izan lan oso feminizatua, ez? Batez ere emakumeon gain jauzi delako honen ardura, ez? Baina, guztiok zeharkatzen gaitu eta guztiok behar dugu zaintza hori eta baita izan behar dugu bete behar hori zaintzeko. Orduan, herri akordioa da sortzen dena, eragile sozial ezberdinekin partekatzen dena eta pixkanaka osatzen doana, urriak 7 arte aurkeztu genuela Hernanin herri akordio hau eragile sozial eta sindikal hauekin, ez? Orduan, egun hori badago ere gizonezkoei zuzenduta? Hori da, azararen 30ekoa ez da greba feminista soilik, baizik eta orokorra ere bada greba feminista orokorra. Batez ere, esan dudanagatik, jendarte osoari begirakoa den gaia da, zaintza guztiok zeharkatzen gaitu, orduan, zaintza sistema publiko baten alde guztiok borrokatu behar dugu.
Orduan, gizonak ere badaude deituak greba honetara, greba honetan parte hartzera, ez bakarrik zaintza lanetan geratzea, martxoak 8an aurreko grebetan egin izan den bezala, ez? Emakumea ateratzen zela kalera eta zen protagonista egun honetan, eta gizonak egin behar zituen zaintza lan hauek. Greba honetan ere lehenesten da emakumearen parte hartzea, baina gizonak ere egon behar dira borroka honetan, eta naiz eta bigarren plano batean egon, ez du esan nahi protagonista direnik egun honetan. Ordun nola parte hartu dezakete gizonek egun honetan? Bai, orain arte prozesua izan da mugimendu feministaren baitan, orain iraila urrian ireki da mistoa izateko, orduan komite mistoak deitzen ari dira Euskal Herriko auzo eta herri guztietan, eta gizonak egun horretan bertan emakume bezala atera behar dira, egunean bertan aldarrikatu behar dute zaintzaren auziarekin aldarrikatzen duguna, bai zerbitzu publikoak nahi ditugula, eta benetan gure zaintza baldintzak hobesten dituen zerbitzuak, eta guztiz parte hartzailea da haien papera egun honetan ere. Naiz eta esan dudan bezala, bigarren plano batetik egin. Zaintzaren auziaz gain, zeintzuk dira zuen beste aldarrikapen edo eskaera nagusiak? Bai, hori eskatzen dugu zaintzaren eskubide kolektiboa, orain arte zaintza lanak oso feminizatuak izan direlako, oso familiarizatuak, familiaren gain jausten da lan guzti hau, eta familia barruan beti emakumearen gain, ez? Orduan, esan dudan bezala aldarrikatzen dugu bizitza osoan zehar, pertsona orok zainduak izateko eskubidea izatea, baina baita zaintzeko bete beharra, ez? Horrekin batera, zerbitzu publikoen prekarizazioa eta privatizazioa salatu nahiko genuke, esan dudan bezala bereziki pandemiaz geroztik okerrera joan direlako zerbitzu hauek, Nafarroan adibidez 71 adineko etxeetatik, erresidentzietatik, 2 edo 3 bakarrik dira publikoak, aurreskolekin berdina gertatzen ari da, aurreskolak 2022tik daramate greba indefinituak deitzen, eta oraindik ere jarraitzen dute borroka horretan, ez? Eta osasungintzarekin berdina, geroz eta prekarizatutako zerbitzuak dira, horregatik joaten da, badago joera pribatura joateko, ez? Kalitatezko zerbitzu horien bila, eta guztia da instituzioek hartzen dituzten erabakiengatik. Baita ere, gustatuko litzaiguke aldarrikatzea zaintzen antolaketa patriarkal eta razista aldatu behar dela, ez? Gaur egun ez zaintzea bada privilegio bat, horrekin ez dugu esan nahi, ez dugunik zaindu nahi, ez? Baina, errealitatea da orain zaintzen ez duenak baduela privilegio bat, eta ikusi besterik ez dago. Orain arte izan dira gizonak lan hori egin ez dutenak, baina geroz eta gehiago ematen da emakume txurietan, ez? Eta orduan jausten da lan guzti hori emakume migratuetan. Ikusi besterik ez da, adibidez, adineko pertsonak nor zaintzen dituen, ez? Eta azkenik, zaintzaileetzako lan baldintza duinak exigitzeko prozesua da, ez? Ulertzen dugu herri akordioan adibidez hainbat aldarrikapen daude jasota, ez?
eta batzuk dira epe laburreko aldarrikapenak eta beste batzuk epe luzerakoak. Epe luzerakoak lortzerako bidean ulertzen dugu prozesu oso luzea eta ez hain azkarrez izango dela, baina bitartean egoera kolapsatuei aurre egin behar diegu edo erantzun bat eman behar diegu, ez? Orduan, hor sartzen dira adibidez etxeko langileak. Etxeko langileak oraindik ez dira sartzen lan erregimen orokorrean, eta hori bada aldarrikapenetako bat. Nahi ditugulako zaintzaile hauen, ez? Eta zaintzaile guztien bizi baldintzak hobera jotzea, ez? Nola egiten ari zarete horrelako greba orokor handi hau antolatzeko? Auzoka banandu zarete, Nafarro mailan zerbait, ez dakit? Bai, existitzen da Euskal Herri mailako denon bizitzak erdigunerako koordinadora, ez? Prozesua abiatu duena hain zuzen, baina antolamendua badago Nafarroako koordinazio bat, baina koordinazio hori normalean bakarrik da Nafarroako herri ezberdinak koordinatzeko, ideiak elkarbanatzeko eta pixka bat denak batera bidean jarraitzeko, baina gero egia da antolaketa dela herriz herri eta auzoz auzo. Orduan badago herri eta auzo guztietan mugimendu feminista prozesu honetaz tiratzen, naiz eta orain baden mugimendu feminista gehi auzo edo herrietako eragile sozial ezberdinekin. Eta baduzue jada programaren bat edo egitarauen bat egun horretarako? Greba egunerako diozu. Oraindik egia da ez dagoela guztiz zehaztuta eguna bera, baina bai ikusten da goizean herri eta auzo bakoitzak mobilizazioak deitzea herri eta auzo bakoitzean, ez? Hau da, mobilizazio deszentralizatuak egitea, zaintzailearen lana erdigunean jarriz lantoki espezifiko batzuetara gerturatzea elkartasun hori adieraztera, ikusten dugulako precisamente zaintza lanengatik ateratzen garela egun honetan kalera, baina badaude langile asko ezin dutenak greba egin egun horretan bertan bereziki zaintza lanak ezin direlako gelditu, ez? Orduan, eta aparte, erresidentzia askotan lan egiten dutelako urte osoan zehar ez bakarrik greba egunean zerbitzu minimoetan, eta orduan, bada egongo da puntu bat nun elkartasun hori adierazteko, hitz egingo den haiekin, eta gerturatuko garen lanpostu o lantoki horietara, eta gero arratsaldean deituko da eskualde buru eta mobilizazio zentrala, ez? Gure kasuan, igoko gara denok Iruñerriko guztiok Iruñera mobilizaziora. Eta nola egin dezakegu egun horretaz aparte greba egiteaz, aparte, nola egin dezakegu edo nola aportatu dezakegu zerbait, ez, greba honetan? Bai, nik uste momentu honetan garrantzitsuena da, batez ere galdera honekin adierazi duzuna delako greba eguna garrantzitsua da, baina inflexio puntu bat da, badago prozesu oso bat, ez? Eta nik uste garrantzitsuena dela zaintzen lanen inguruan jendeak hitz egitea, zer den zaintzea, zer suposatzen duen zaintza sistema publiko bat edukitzea, zer nahi dugu zaintza publiko bat nun instituzioek hartuko duten ardura gure adinekoak zaintzeko, nahi dugu sare komunitario bat sortu auzolanean eragin eta landu, nik uste dela gaia momentu oro kaleetan edukitzea, ez? Eta alde horretatik ez dakit pedagogia esan edo ez dakit nola, baina bai lanketa bat egin benetan jendeak ikus dezan zaintza
dela garrantzitsua, precisamente delako gure bizitza sostengatzen duena. Osea, zaintzarik gabe ez dagoelako bizitzarik. Zuk uste gai honen inguruan informazio falta dugula askok? Bueno, informazio falta ez daki, baino osea, badago jende bat, badagoela oso arduratuta gaiarekiko eta oso jantzia, baino badago oraindik lana beste jende batekin ulertarazteko zer den zaintza eta ze garrantzi duen, ez? Entzun dugulako medioetan oraindik batzuk ez dute ikusten arrazoi moduan kalera ateratzeko eta greba bat egiteko, ez? Orduan, badago oraindik lan egiteko, bai. Eta lehen egin dudan galderaren harira, adibidez, bileretara joaten, gure auzoko edo herriko bileta joaten, zerbait aportatu genezake? Guztiz, bai, osea, nik animatuko nuke jendarte guztia, benetan prozesu honetan parte hartzera, Iruñeko auzo eta herri guztietan ari dira deitzen greba komiteak, orain gainera hasi gara mistoak deitzen, gerturatu, informatu eta parte hartu. Animatu parte hartzera, badelako benetan gai oso garrantzitsua, ari gara paradigma aldaketa bat emateaz, ez? Badakigu oraindik lan handia dagoela egiteko, baina behar dugu jendartearen laguntza honetan eta batez ere guztion borroka delako. Askok galdetuko dute haien buruei, adibidez, eginen dut greba azaroaren 30ean, eta horrekin balio du, benetan? Esan duan bezala, azaroaren 30ean bada egun oso garrantzitsu bat, baina prozesu oso luzea da, ez? Badara emaguia urteak honetan, eta oraindik geratzen da, greba bera inflexio puntu bat da jendeak ulertzeko eta jendeak ikusteko benetan badagoela jende arduratuta gaiarekin eta kalera ateratzeko arrazoi oso garrantzitsu bat dela, ez? Baina, gero gaia tenkatzeko jarraitu behar dugu lanean, instituzioak interpelatu behar ditugu, ardura hartu behar dute gaiarekiko eta greba egunarekin bakarrik ez da amaitzen. Hori, eta bukatzeko egingo nizuke galdera bat dela, zergatik egin beharko genuke greba egun horretan? Zergatik eragiten digu guri? Edo nork galdetzen badio bere buruari. Zergatik eragiten dit gai honek nire buruari? Hasteko eta behin guztiok izan garelako momenturen batean zainduak, ez? Eta lan hori askotan jauzi da emakume baten gain, eta seguruenik, bada lana eta seguruenik ez da ordaindua izan, ez? Bestetik nahi dugulako zaintzaileen lan baldintzak hobetzea, zure ama adineko, aitona, amona, adineko pertsona hori seguruenik zaintzeko badago langile migratu bat horretan, ez? Ez beti, baina bada ehuneko handi bat. Langile hori askotan ez dago lan baldintza honenetan, langile egoilarrak ez dute deskantsurako kasi baimenik, ez? Lan baldintza oso kaskarretan egiten dute lan eta prekarioetan, orduan horregatik, baita ere, lortuko dugulako, edo noizbait nahi dut pentsatu lortuko dugulako zaintza sistema publiko hori, ez? Eta denok bizitza bizigarri bat bizitzeko behar dugulako borroka honetan antolatu, eta hori litzateke, bai. Aztu zaigu batzea igande hontan badela ere bularreko minbiziaren aurkako lasterketa, ez? Eta horren harira ginen duzuela zerbait, edo? Bai, karrera hori Iruñan da, goiziz izanen da, eta osasunak badu guztiz lotura
zaintzarekin, ez? Eta esan dudan bezala osasungintza zerbitzuak geroz eta prekarioagoak dira, geroz eta privatizatuagoak, orduan, lotura hori probesten egongo gara, baita ere, karrera hori babesten eta azaroak 30-ko grebara deitzen. Oso ongi bakine, plazer bat izan da, mila esker gai hau ona ekartzeagatik, eta hurrengo batera arte. Bai, eskerrik asko zuei. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur eguraldi euritsua. Erruz eta etengabe ginen du, batez ere Kantauri isurialdean eta tarteka zaparrada mardulago batzuk ere botako ditu. Arratsaldeak aurrera egin ahala, frontea aldenduz joanen da eta tertzera ginen du. Euriaz gain, haizea ere ibizi ibiliko da. Barnealdean hego-mendebaldekoa boladakada gogor ibiliko da. Batez ere Araban eta kostaldean ipar-mendebaldekoak ere tarteka gogor joko du. Temperatura maksimoak goizaldean neurtuko dira eta arratsaldea zertxobait freskoagoa izanen da. Eguneko minimoak gauean neurtuko dira. Larun batean hego-mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da. Haizea indartuz joanen da eta enbarazu eginen du. Boladaka da oso gogor joko du batez ere haizeguneetan. Zerua hodeitsua gertuko da. Erdi mailak hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira, baina oro har ateri eutsiko dio. Baliteke gauean mendebaldean zaparrada txikiren bat botatzea. Hego-mendebaldeko haizearekin tenperaturak koska bat gora ginen du eta Kantauri isurialdean maksimoak 20 gradutik gora kokatuko dira. Eta barnealdean 18 ingurukoak izanen dira. Igandean aldaketan handirik gabe jarraituko dugu. Fronte bat gerturatuz joanen da mendebaldetik eta larun batean baino hodeigune gehiago agertuko da zeruan. Baliteke han-hemenka zaparrada txiki batzuk botatzea, batez ere Kantauri isurialdean eta eguerditik aurrera. Haizeak hego-mendebaldetik zakar jotzen jarraituko du eta temperatura maksimoetan ez dugu gora berandirik espero. 20 gradutik gora geldituko dira ipar partean. Temperatura minimoak aldiz koska pare bat gorago geldituko dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Asier Anduezarekin gaude, LEP jaialdiaren antolatzaileetako bat, sustatzaileetako bat eta zuzendarirekin. Ongi etorri, Asier. Mila esker, beitzatik. LEP jaialdiak beren lehen edizioa ospatuko du Agoitzen, abenduaren 1-tik 9-ra. Bai. Eta honek badu helburu pixkat abanguardiako estena landa eremura eramatea eta oinarrizko kultur eskubideen edakuntzaren testuinguru batean, ez? Baina noren eskutik antolatzen da LEP festivala? LEP festivala Iriarte Apilez elkarteak antolatzen du. Iriarte Apilez da sortu berri den elkarte bat, arte eszenikoak landaremuan ekiteko eta bertan dinamizazio soziala izateko eta kulturalki dinamizatzaile bat bihur dadin. Eta gure lehendabiziko ekintza LEP festivala da. LEP siglak zer esan nahi dute? Akronimo bat da lenguaia eszeniko berriak, beraien lehendabiziko hizkiak osatzen duten hitza. Eta nondik dator jaialdi honen ideia edo sorrera? Hau sortu zen taberna batean, gauza asko sortzen den modun, kalimotxo bat medio zela, Agoizko kulturetxeko teknikariarekin hizketan genbiltzan eta kontuatu ginen amankomuneko interesak genitula. Beraien batzuten espazio bat, aktibitatez bete barzutenak eta gainera ere, berak nahi zuen nola baiteko aurrera pausuen man aktibitate motak, aktibitate motak antolatzen zituenean. Guk gure aldetik, Iriarte Apilez elkartetik, pensatu genuen guretzat ere aukera bat zala gure lehendabiziko ekintza egiteko, zen ideologikoki oso alineatuta zegoen oso zuzenduta. Gure ideia da landa eremuan aritzea, deszentralizazioaren aldea apostu egitea, eta Agoitz eskaintzen zigun aukera hau. Osea, momentu horretan, elkarrizketa horretan, ja zegoen elkartea osatuta, ez?
Bueno, bazen proiektua. Vale. Bazen proiektua dena osatzeko. Legalki ez zegoen oraindik dena oso jorratuta, baina jorratu egin genuen. Baitzeona da zan proiektua. Orduan, hor sortu zen jaialdiaren ideia, hori duela zenbat izan zen? Baina 2 urte. Vale, osea, 2 urte daramatzazue ja hau prestatzen gutxi gorabehera. Bai, zen, ja, hau, egia esan, joan zen urtean igaz izan bertzun. Baina ez genuen finantziazio guztia lortu, eta nahiago izan genuen bertan bera utzi. Gero bai, lortu genuela finantziazioa, Nafarroako gobernua sartu zen hau bultzatzen, eta, bueno, ja, behin sartuta guztiz aldatu zen gauza. Oain, ja, nahi ez genuna zen antzerki mundua prekarizatu. Nahiko prekarioa da, eta nik ez nuena nahi zen konpainiekin regateatu eta haien soldata jaitsi, eta ez daukan bate sentidua zen. Soluzio bat izan beharrean, arazoa bihurtzen ginean, eta gaina kronifikatzen genitun gauzak, eta ez genuen olakorik nahi. Ze helburu ditu jaialdi honek? Bueno, lehendabiziko helburua da, hori da, abanguardia zenekoa landa eremura eramatean, baina honek erantzuten du pertsona guztiok kulturaz gozatzeko daukagun eskubideari erantzuna ematea. Hau da lehendabiziko ideia. Hau sustatzen da 3 perspektibatan. Lehendabiziko gauza da territorio aldetik, eremuaren aldetik. Ez da bat ere justo, ez da bat ere, apurtu behar nahi genuen gauza zen, kulturalko ekintzak edo abanguardiako ekintzak beti nolabait hirietan ematen dana, eta pensatzen genuen hori nolabait apurtu bat zala. Eta horregatik landa eremura juten gela. Gero, behin landa eremuan zabiltzala, beste gauza da, kontuatzen zela, herri bakoitzak, eremu bakoitzak bere idiosinkrasia propioa daukala. Bere izaera, bere gauzak gertatzen direla, bere arazoak, eta horrek beste bigarren atalea eramaten gaitu, da inklusiora. Osea, nolabait, dibertsitate guztiak izan bartzun erreflejoa, izan bartzun toki bat gure programazioan. Horrek eman digu, hango taldeekin lanea. Egin genuen lehendabiziko gauza zen, hango institutora, hango ikastetxe publikora jun, eta eskaini genien aukera gurekin lan egiteko, o gukarekin lan egiteko, o ekarrekin lan egiteko, pieza bat sortzeko, eta guk programatuko genuen pieza bat sortzeko. Ja jaialdia abenduan izango da, baina ja irailetik aurrea ja lanean gabiltzaan herrian, gonbidapena luzatu genion Kadizko konpainia bati, La Perra Creaciones konpainia bati, etorri zen, eta Anakabilak, hango konpainia honetako kidea, ja agoitzen dabil irailetik aurrea, bai ikastetxe publikoan, bai institutotoan, hango ikasleekin lanean, baita ere irati antzerki taldea gonbidatu genuen, hango agoitzko amateur antzerki talde bat, konbidatu genuen ere, eta La Perra Creaciones baita ere haiekin lanean, eta laguntza taldea, hau da, imigrantei laguntzeko eta imigrantek talde bat lagundu alizateko sortu den talde bat, también, no me he liado, perdón. A ver, barkatu, berri hasiko naiz. Bai. Eta baita ere laguntza taldeakin ari gea. Laguntza taldea da, hango imigrante talde bat laguntzeko sortu den talde bat ikastetxe publikoaren esku. Bertan, gurasoak, imigrante gurasoak dabiltza eta integrazioaren aldeko talde bat da. Bueno, gu bagenekin agoitzen oso migrazio tasa altua dago, eta normalian ez dira gonbidatuak sentitzen hango
ekintza sozialetan parte hartzeko edo kultural ekintzatan parte hartzeko. Eta guk pensatu genuen, bueno, gauzak ikustea etorri beharrean, konbidapen hori luzatu beharrean, luzatu nahi genion luzatu genion konbidapena zan, parte hartze zaten sujeto bezala, beraien ahotsa entzun festivalean. Horregatik, talde honekin ere, antzezlan bat prestatzen nahian, beraien historioak entzuna ahal izateko, eta, hori da, integrazioari buruzko lana. Eta azken, hirugarren atala, guretzat oso importantea zen atala zen, aksesibilitatea. Hau da, pertsonen guztien eskubidea zaindu nahi baldin badegu, beharrezkoa iruditzen zitzaigun oztopoak kendu, diskapazitatea duten pertsonen dako oztopoak, antzerkia disfrutatzeko oztopak daudenak, guztiz ezabatu. Horretako, implementatu behar ditugu neurri batzuk, diruak permititzen dugun heinean, egingo dugu, zer oso gauza garestia da, baina, subtitula jarriko ditugu, audiodeskripzioak, paseo magnetiko, pertsonak itxuendako, gorrentzako, edo baita gurpildun, no esan den, ziar ruedas dabiltzaten. Nola, esan duzu? Gurpildun aulkientzako. Baita ere gurpildun aulkientzako, tokia eta reservak jarri ditu, eta, nolaiteko neurriak implementatzen ari ditu, hau, gure titular hau egia izan dadin. Eta zergatik ikusi ez dute Agoitz aproposa dela zuen lehenengo edizioa ospatzeko? Bueno, hori da, elkarrizketa honetan sortu zelako, kulturteknikariaren nahiak eta gureak nolabait elkartzen zirelako. Bai kulturteknikaria, bai Iriarte Pilezeko elkarteko interesak bat egiten zutelako, guzti hau egiteko. Nori zuzendutako jaialdia dela esango zenuke? Pertsona guztien dako dago. De hecho, pertsona guztien dako dago. Horretan gainera lanean, pertsona guztiak kulturara iritsi aldadin daitezen, ari geha lanean, ahal eta gehien etorri daitezela nahi dugu. Agoitzeko jendea, Agoitz ingurukoa, Nafarrokoa, baita ere, kanpokoa, gainagu internazional hitza jarri diogu festivalari, nazio ezberdinetako ahotsak entzungo ditugolako festivalean. Eta gaina, baita ere, nahi dugu artes eszenikoz, abanguardia eszenikoari buruz, deusez jakin izan duen pertsonak hurbildu daitezela, baina baita ere profesionalak deitu nahi ditugu, zen haiendako ere ekintza ezberdinak prestatu ditugulako. Programa zabala eta handia ez prestatu zuen emanaldiak, erakusketak, tailerrak, pizkatorrela laburki. Bai, poliedrikoa da. Gauza zen, ez genula nahi bakarrik exhibizio ekitaldi bat izatea. Horrek ez dauka zentzu asko, zen horretako badira mila toki eta, hango kulturetxeak ere bauka bere programazioa. Horrek ez zuen gauza asko aportatzen. Nahi izan duguna da, LEF festivala izan behar du. Punto encuentro motor eskaparate, esaten duguna. Ezberdinen punto encuentro, elkargune bat izan behar du. Horretarako, bauzkagu talde amaterrak, herriko jendeakin sortutako ekintzak, baita ere profesionalak, bitartean gonbidatu izan ditugu Iruñeko hiru eszenikotasun, profesionaltasunean dabiltzan eskolak, parte hartuko dutena baita ere. Baita ere zabaldu nahi dugu ez dugu antzerkian soilik
ez dugu antzerkian bertan soilik zehaztu, programazioa, arte eszenikoak gauza zabalago bat da. Bertan ikusi ahal izango ditugu performanceak, instalazioak, sailkapen zaila dauzkaten obrak ere bertan izango ditugu, tailerrak eta gauza asko. Gustatzen zaiguna da ezberdinen elkargunea izatea. Oia, sinesten sinergiak sortu daitezkela. Eta elkartze horrek gauza honak dakazkigula beti. Eta nola ginen duzue guzti hori egitarau batean antolatzeko? Baduzue da orduak, ordutegia, markatuta? Bai, dena prest daukagu. Ja oso denbora gutxi gelditzen zaigu, ja bete barru, berehala izango dugu jaialdia. Bai, azaroak 10ean ja argitaratuko dugu programazio guztia, dena zehaztuta. Eta, tailerrak edo eztabaida forotan parte hartzeko izena ematea beharrezkoa da, nola? Tailerretan bai. Foroetan ez. Foro sarrera librea da, baina tailerretan bai. Tailerrak, bi tailer dauzkagu arte zinekoetako akademia antolatuta, hauek profesionalendako edo profesionaltasun bidean dabiltzanentzako, edo amateur giroan jorratu direnentzako, baina gauza da guztiz ez ezaguna egiten zaien horientzako ez dago zuzenduta. Zuzendutago, nolabaiteko esperientzia pixka daukaten pertsonendako tailerrak dienak. Hauek izena eman behar da, gure web horrian dago izena emateko aukera. Eta bada beste 3. bat, aksesibilitatea eta dantza inguruko munduak batzen dituen tailer bat. Sevillako dantza mobil konpainiak emango du. Eta hau ere gure horrian sartuta, izena ematen da eta listo. Eta gero badago ere erakusketa bat, ez? Bai. Hau da, gauza da, oso kezkatik egon dela, nolabaiteko kodigo arraroak, ez ezagunak, eramaten genitudako toki batea, eta agian jendeak ez zituen ulertuko edo ez zituen nolabaiteko prejuizioak izan ditzakela. Eta ideia da, erakusketa baten bidez, kodigo guzti hauek nolabait ezagutaraztea eta behintzat programatzen diren obrak ikusteakoan nolabaiteko esperientzia bat izatea. Hobeto ulertu ahal izateko eta askoz gozatu ahal izateko. Osa, erakusketa gonen da irekia abenduaren 1-tik 9 ere? Ez, bai, baina erakusketa azaroak 10ean irekitzen dugu. Irekitzen da azaroan. Bai. Baita erakusketak bauka gauza berezi bat. 2 modu ezberdinez gozatu dezakezu erakusketaz. Bata da zure kabuz bat zaitezke eta ikusi, hango kulturetxeko ordutegi normalean, Agoizko kulturetxean izango da, erakusketa da. Eta beste bat da, aktibitatea bat, dinamika bat eskaintzen dugula. Bai euskaraz, bai gaztelaniaraz. Eta hau taldeentzako zuzendutako aktibitate bat da. Hau da, eskolendako edo beste talde motatako taldei zuzendutako aktibitatea da. Honek esan dugu, talde bat ara joten dana, fasilitadore batek, monitore batek, erakutsiko die, dinamika bat proposatuko die, eta kodigo guzti ezberdin hauekin jolastu ahal izango du. Ez da bakarrik gauza bat ikustea, baizik eta gorputzatik pasako dituzula kontzeptuak eta aktibitatea da. Modu honetan, espero dugu jendeak nolabaiteko konprentsioa eragoztea.
Eta programa honen berezia urtean, badago ere testu eszenikoen lehenengo saria, ez? Edo badago sari bat, ez? Hor bertan... Bai, esan dizut leheno gure intentzioa zela motorra bihurtzea, sorkuntza motor bat bihurtzea, ez? Horretako ere, importantea iruditzen zitzaigun, sorkuntzarako bultzada bat ematea. Horregatik sortu dugu sari hau. Hau joan zen udaran atea genuen, deialdia. 135 obra aurkeztu dira. Oraindik ez dakigu zein den irabazlea. Epaimahaia horretan ari da lanean. Erabakitzen da zein den guztietatik onena. Badago sari irabazle bakarra. Irabazle bakarra dago. Eta irabazten duna, saria 3 aurpegi dauzka, 3 zutabe. Lehenengo gauza da sari ekonomiko bat, 3.000 euro irabaziko ditu. Beste aldetik, Kontinta Metienez argitaletxeak argitaratuko du tekstua. Eta gainezka Kontinta Metienez argitaletxea oso berezia da eta oso kolekzio interesgarria dauka. Eta bertan egotean ikuste edozein antzerkientzako oso gauza interesgarria dena. Eta hirugarrena da, saritutako obra hurrengo edizioan gorpuztea. Hori 3 gauza horiek dira saria. Baina zer nolako obrak aurkeztu dira, testualak edo... Bai, testuak dira, baina gu festival osoan abanguardiako kodigoetan gabiltza. Nolabait eskatzen genuen baita ere kodigo horietan ibiltzea obra. Esan nahi du ez dugu historia, ohizko historio kanonikoak, nahi dugu jendean pizkan bakarra izatea, eta proposamenak ausartak izatea, eta ausartu dadila lokatzen, esakin. Ausartak izatea, ez? Horretako obrak prestatzen nahi, azaldu nahi ditugu. Horregatik programa zabalau ezagututa, zergatik joan beharko ginateke jaialdi honetara? Zer eskainiko digu jaialdi honek? Pues nik espet nolaiteko buru hauste bat izatea. Batez ere, primeran pasako dezulako. Eta hori ja, nik uste ja arrazoi bat, arrazoi garrantzitsua delako. Beste aldetik, agian ezagutzeko antzezlanak izango zenitun aukera izango duzulako. Ekarriko dugu Lituanatik artista bat, ekarriko dugu Greziatik beste artista bat, jende hauen lana ikusteko eta hauetaz gozatzeko. Baita ere, pensatzen dugulako gauzak ikasteko aukera ona izango delako. Horregatik foroak eta debate foroak antolatu ditugu. Pensatzen dugulako importantea dela, ekintzak importanteak dira, baina reflexioa baita. Biziga mundu batean gauzak oso azeleratuak daudela eta batzutan goaz, como pollo sin cabeza. Zakigula nola goazen. Behintzat ordu batzuk pensatzea eta kolektiboki pensatzea erabiltzen baldin baditugu, nik uste zerbait ona ateako dela hortik. Haien ez da ezer konkretua, baina behintzat buruari bueltak emango dizkiogula. Badago, bai. Gaina pensatzen oso jende interesgarria da gonbidatu ditugunak, mahai ezberdin hauetarako. Gure ideia nagusia da, abanguardia eszenikoa landeremura eramatea. Orduan, 3 mainguru dira, lehendabiziko maingurua, Asociación de Autores Teatrales, nola esaten hori euskaz? Asociación de Elkarte. Antzerkigileen elkartea, antzerkiko idazleen elkarteak antolatutako mainguru bat da, eta bertan nuevas dramaturgias edo zer dien
gauza hori buruz askotan esaten ditugunak, baina zaila direnak zehazten, pues honi buruz hariko gehan mainguru batean. Bigarrena da, abanguardia eszenikoa zer den gaur egun galderaren inguruan ibiliko garen maingurua. Mainguru hau antolatzen du eszenako zuzendarien elkarteak. Eta gauza da, zer esan nahi du gaur egun moderno izatea, abanguardia izatea. Askotan, ez dakigun gauzek, ulertzen ez ditugun gauzek jartzen diogun etekita bat besteik ez da. Eta askotan uste dugu modernua gaela, baina duela 100 urteko gauzak egiten ari gea, errepikatzen bat eta beste askotan, ez? Guazen jakitea zer den guzti hau. Eta 3. maila, eremuaren inguruko eztabaida bat. Hau esnak, Eszena Navarra, Nafarroa Eszena, asoziazioak, elkarteak antolatzen du maingurua. Asoziazio hau da Nafarroako antzerkigintzan dabiltzan profesional enpresen elkarte bat. Eta, konbiatu ditugu, 3 elkarte hauek, antolatzeko 3 mainguru hauek, eta, behintzat, ordu batzuk eskaintzeko erreflexioari. Hori galdetu behar nizuna da, zenbateko aforoa dagoen emanaldi bakoitzan, mainguru bakoitzan edo ekintza bakoitzan? Gure sede principala kulturetxa da, Agoizu kulturetxa. Bertan badago antzoki bat, eta hango aforua da 260 pertsonak, guztietatik, horietatik 4 gurpildun aulkidun. Horietatik 4 gurpildun aulkientako tokiak erreserbak dienak. Beste antzeslan batzuk antzokitik atetzen, antzokietatik atera nahi dugu. Beste toki batzuetara eraman, ikastetxean egongo geha, fabrika batzutan egingo ditugu antzeslanak, emanaldiak, udaletxean bertan egingo dugu salon de plenos, bertan egingo dugu beste ekitaldeak. Antzokitik kanpo diren aktibitateetan 50 pertsonen dako aforoa da. Baita ere karpa bat zabalduko dugu, polikiroldegian. Beraz, konkistatuko duzu, ez? Ojalá baiet. Hori da ideia. Eta baita ere kalean egingo ditugu gauzak. Kaleko gauzak, merkatu plazan, eta, horiek ojalá herri guztia etortzea. Norrek finantzatzen du jaialdi hau? Batez ere Nafarroko gobernuak, horrek ematen digu diru laguntza handiena, baina baita ere baukagu Innova Kultural programako subentzio bat. Innova Kultural da Fundazio La Caixa eta Fundazio Caja Navarrak kaleatzen duten konbokatoria bat, eta horren diru laguntzako. Eta baita ere, Agoizko udalak herriko arte guztiak egiten digulako, eta horregatik. Imaginatzen dut, voluntarioak ere daudela, ez? Laguntzeko prest egon direnak. Izan dituguna da, konplizitate ugari herrian bertan, ikastetxe publikoakin, institutuakin, talde kolektibo sozialekin, hango jendeakin, konplizitate ugarik sortu ditugu, baita ere. Zer espero duzu, zer nolako espektatibak dituzu, honak? Nik uste baietz. Bai. Nik uste baietz, bai. Eske jendeak ondo hartzen du proposamena, ondo jasotzen du proposamena. Nik uste ondo joango dela. Beraz, esan duzun moduan, azaroaren 10ean kaleratuko duzue programa osoa, ez? Bai, prentsaurreko bat emango dugu, eta bertan azalduko dugu, gonbiatu ez zaudete prentsaurrekora, eta bertan azalduko dugu programazio guztia. Eta egun hortan ere, zabalduko dugu lehenengoz erakusketa.
Erakusketa. Eta ja jarriko da martxan erakusketa, eta ja gero abenduak batean hasiko gea ja festivala. Oso ongi, Xaloa telebistatik gonbidatuko ditugu ikusleak, Agoitzera joatea gutxienez egun baten ikusteko zer nolako giroa sortzen duzuen. Egun batean ez, etorri da ja. Guztietan, albadute. Claro. Eta, basier plazer bat izan da, eta espero ezagun jaialdi honek exitoa izarea. Bale, mila esker zuei. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik, eta beti bezala hurrengo astean elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.